Aitak kontatzen zituen gauza apurren artean, bazen ume sasoiko oroitzapen bat, udako bizimoduari buruzkoa. Entzuna nion aitari, txikitan hondartzan egoten zela egun osoan. Aitonak udatiarrentzat hondartzan zituen oholezko aldageletan. Gurasoei laguntzen zien hainbat zereginetan. Udatiarrei urak onketan eraman, garbitzen lagundu, hanketatik hondarrak kendu, eta beren bainuko arropak egetan eskegi. Irudikatzen dut isiri-isirik lanean, ura, eraman eta arropak jasotzen, eta bien bitartean udatiarraiek esaten zituzten kontuak aditzen. Ondo gogoan dut zure aita, mutil iraina zen eta langilea. Esan zidan Carmen Bastidak Bilboko etxera bisita egin nionean. Nire bizitzako urterik onenak izan ziren haiek. Niretzak bizitzak ez zuen kezkarik, ez zuen nekerik orduan. Bastida familiak 3 kaseta zituen hondartzan. Hondarraren goiko aldean jartzen zituzten, haitzetatik hurbil. Alboan, nudismo terapeutikoa egiten zutenean, partzela zegoen. Oial ilun eta gari batez babestua, zuri beltzezko argazkietan jasota datoz hondartzako egunak. Argazkiak erakutsi eta pertsona bakoitzan hortzen azaltzen saiatu zen Carmen. Bastidaren alabak zioenez, margolariak, musikariak, arkitektoak, astronomoak biltzen ziren hondartzan, bastidatarren kasetetan. Bilbotik eta Madrildik etorritako gehienak. Nik maiteena, baina, herriko gizon bat zuen, gizon bat nuen, Liborio, berak kontatzen zizkigun ipuinak.